Hane, zoixonak. Eskerrik asko. Hirugarren sartu za helmuga, Bai. leloko neski, denporaik ez daki hau ondiokan, nire iztozten diokan pasabintzat, zeu pestakizu ez da, denporaik. Alanda guzti behik uste dut, isesko denporan hartin, hirugarren denpora honena izan duen neskan hartin, 7 minutu eta 13 segunduaz, aurten zeu izantza neskan hartin denpora honena inabenin, eta zailkapen orokorrein hirugarrena, zelako ibilbide izan da, 6 metroko hau. Bizkari kantzaina, eta hortik busa juten, eternu eta ostizke, hendi. Urten erixeten da bizkate gatxe, ez da horre tropeleindarak bat aurten da belako, eta hanka iratzen, eukabilkarak eta danetik. Bai. Zeupen musu, ero ez, ez da? Zubake ni aurra juna. Oso ondo. Baina gorren gatzori urten erioi. Bai. Eta eternu zehatxik esaten duzu? Luzi. Bai, Bai. Baina 0 metro zain beste bezueko txute zuzten, hain beste entrenamento etxea eta. Bai. Orokorrin urte guztintzir, zelako ibilbidero eukizu edo? Ondo. Lehen esan dugu ondarroko egiritaldik pilo bat edo mina lortu txuzela, urtengo ikasturtin edo, bai Bizkaiko txapelketa eta bai Euskadiko txapelketetan, zoixenak zeure partide horrengo dalako, zeure tekine behongo dalako hor, eta gaur hemen, bazaten genuen morun, hirugarren sortatu zaz, eta leleoko neski, zoixonak, hane? Eskerrik asko. Eta miska deskantza, gero arte, agur.